Adimen Artifizialaren Euskal Zentroaren asmoa da adimen artifiziala Euskadin garatzea, industriara azkar iristen diren aplikazioak sortzen. Baik, lankidetza publiko-pribatu espazio bat da. Datozen hilabetetan, ekintza plana gauzatzen joango gara. Gure hurrengo ekintzak honako sei eremu hauetan oinarrituko dira. Lehenengo eremua da behatokia. Barneko nahiz kanpoko ekosistema ezagutu behar dugu. Alderdi etikoak eta arauemaileak ere kontuan hartuta. Hasteko, gure gaitasunak eta beharrezko indargarriak identifikatu nahi ditugu. Bigarren eremua, gaitasunak eta talentua. Interes berezia du Euskadin adimen artifizialaren ekosistema artikulatzeak talentua sortu, mantendu eta erakarriko duen adito komunitate bat sortuz. Hirugarrena, datuaren estrategia da. Aurrerapena lortzeko ezinbestekoa da enpresa eta erakunde publikoek datuak modu seguru eta fidagarrian ireki eta erabil ditzaten bultzatzea. Laugarren eremua proiektuetan zentratzen da. Beharrezkoa da ezagutza enpresei transferitzea. Bide honetan enpresa txiki eta ertainei lagunduko diegu aldaketa prozesu hori iristen dela ziurtatzeko. Bosgarrena, posizionamendua da. Dibulgatu, hezi eta kontzientziatu egin behar dugu, adimen artifizialari merezi duen izaera estrategikoa emoteko. Adimen artifiziala industriaren ikuspegitik enpresa osoari eragiten diolako. Eta bukatzeko, barne antoloketaren aktibitatearen artean, bazkide berriak atxiketzeko prozesua abian jarriko da. Euskadin adimen artifizialaren ekosistema aberasten. Azken batean, Euskadin adimen artifizialean oinarritutako industria eraikitzeko beharrezkoa diren pausoak ematen eta lankidetzak ezartzen joango gara. Erronka teknologiko eta sozial honi hainbat puntutatik heldu behar zaio, eta beraz ikusten dugu erakunde guztiek lekua eta zeregin garrantzitsua dutela. Lehenengo, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak, IKT-ak garazten dutenek. Talde honetan, jokalari handiak eta enpresa sortu berriak hartzen dira kontuan. Baditugu, enpresa handiak ere adimen artifizialaren kontsumitzaileak eta beren prozesuetan adimen artifiziala sar dezaketenak haien lehiakortasuna handitzeko. Horrez gain, ezagutza eragileak, hemen zentro teknologikoak eta prestakuntza zentroak sartzen ditugu. Eta ekosistema osatzeko, erakunde publikoak, enpresa handiek bezala, beren prozesuetan adimen artifiziala sar dezakete eta gainera eragile sensibilizatzaile izan daitezke. Hain zuzen ere, webgunearen bidez, mota hauetako erakundeen interesa jaso dugu. Pizkanaka beraiekin harremanetan jartzen ari gara, zalantzak argitzeko, eta elkarteari, kuotei, eta atxikitze prozesuari buruzko informazioa emateko. Lankidetza ekosistema honetan guztiok ordezkatuta egotea da helburua. Baiken ikusiko dugu lankidetzak nola laguntzen digun helburu berriak lortzen. Nere Aranguren gure lehendakari ordeak duela gutxi garatu duen bezala, adimen artifizialak eskaintzen duen jauzi kualitatiboa emateko hiru funtsezko elementutan oinarritu behar da. Lankidetza, prestakuntza eta erantzukizuna behar dira adimen artifizialean oinarritutako industria lehiakor baterako. Lehenengo kontzeptua lankidetza da. Teknologia hauek espezializazio maila oso aurreratuta eskatzen dute. Oso zaila da erakunde bakar bat gai izatea sortzen ari diren disiplinara guztietan ezagutza maila bat hartzea. Konplexutasun teknologiko egoera horrek aliantzak eta lankidetzak ezartzea eskatzen du. Beharrezko bigarren kontzeptua prestakuntza da. Adimen artifizialean espezialitatutako talentua oso urria da. Prestatu beharra daukagu eta ezinbestekoa da prestakuntzaren aldeko apustua egitea. Talentua sortzea, atxikitzea eta erakartzea lortuko duen sarea eraikiz. Hirugarren ardatza erantzukizuna da.
alde batetik, erreferentziako enpresek, beren baliokateko enpresa txiki eta ertainei laguntzeko erantzukizuna dute. Baina erantzukizuna esparru etikoan, zibersegurtasunean eta erregulazioa ere ulertu behar dugu. Amaitzeko azken ideia, adimen artifizialean oinarritutako hazkunde industrial lortzeko kombinatu behar dugu mundu fisikoa, pertsonak eta talentua, eta mundu virtuala, mundu digitala eta adimen artifiziala, pertsonekin eta teknologiarekin empatizatzen.